Orain Realak. Erne, baloia loratu eta zegoela. Ikaragarrian. Naia landarritzek egin du. Ikustekoa gero gora. Errotatu du Azkonak eta Ranak ezada. Erakutsi egiten duzu eta Bernere, ies egin du garaia katezainari aukera tuitik entzat eta haze gola. hori egiten du, ez gero atezan dut. Baina gero? Amaia Erne aukera tuitik entzat eta gola. Bigarrena, Nerea Nevado, barrura bota du. Eta naizan Ane Azkona izan da. Baita zenbakia egin du. Eguta da, erdiak eta goian Azkona eta Naikarirekin batera hor eta hortxe